Ez aldezu pentsatzen Joanes txitagurgarria, ipuin tradizional horren atxaldean, praktika sexual zahar baten aztarnari badagoela, ala samar ematen du. Anaia maitea, sexua eta fornikazioa ez ditzazulazuk deablukin nonai zar. Bakoitzak bere lekua badu. Matina emazte prunta gurbila eta garbia zen. Zoazte bakean, eta aitaren batean isiltzen zen. Omenaldi egunean, Joanesen Sorterriko plaza, Arraberrituan, hegoaldeko antropologo eta filologo taldearekin batera, han zeuden hain zuzen. Behiala, aipatu Euskal Herriko 14 kantoietarik, alegrantzeariak handienean jin euskaltzalea naia zuharrakoro, emakume izanagatik. Euskaltzandia osoak alaber bidaia egin zuen Bilbotik, gizon bakar, bere kideetan kide sortilenaren goresteko. Ekitaldi, mintzaldi eta solasaldi mamitsuen ondotik Joanesi emanen zieten urrezko oroitarri erraldoia eskuetan. Kantonamenduko, departamentuko eta eskualdeko hautetxiak elkarrekin jarri ziren. Aperitifa zerbitzutako zen tokiaren ahal bezain gertu. Lekuko kontseiari nagusiak urdeak bazkaturik azki lasai baitzegoen. Departamentuko 4. batzordeko arduradun nagusiari belarrira deklaratu zion. Zerrami, euskaldun horiek aditza urrupatzen duten bitartean, guk Rikaroni tinkalgi bat eman diezaiogun arraiki. Ideia ona. Irri konplexuak trukatu zituzten. Eta euskaltzaleek iritekiko aditzaren bilakaera polifazetikoaz eztabaidatzen ari zirela, Bordele Iruña autobideak herri zil eta baztertu han egokiro zeharka Lezanekeneko zedearen inguruan bat egin zuten biek, sobera zalapartari gabe.